sarien asuntoa eta pixkat goiena eta gero zinemaldi, Donostiko zinemaldia aurretik, zinemaldi ezberdinak. Izan zen gauza ederra, baina aldi berien kudeatzeko, zeukan bere zailtasunak, ez gara jarriko baino oso zea, baina egia da, bat ez dagoela ohituta horretara, ez dago ohituta, batzen ez goietik etorri eta hurrengo hastian, ez dakit, jendien pintxota gomiatzen zigun, jente ez ezagunak, ez? Zer da, hau, zokalia, gelditxu, eta gero beti izaten dugu goien fizikoki, sarien indar hori edo, ez? Jendia nola gertu bat esan, utzi ukitzen mesez, hartu dezaket argazki bat ematezun, bezan dugu reuma sendatu behar zuela ematezun, ez da gauza bat magikoa moduan, ez? Gauza horiek guz gaude ohituta, ez? Orduan, bizi dituzu baita ala pixkat, kuriosidadiekin, eta aldi berian ilusioekin zegia da, baina baritu genuela, jendia asko postu zela hemen, asko. Jende asko torritzaigun, zorinak ematea eta esate horra ongine jarraitzen, ez dakiz zer. Eta alde hortatik nik distantziatik aste horiek edo bizi ditut, ez dakit, kariño handiekin. Eta gero prozesua, personalki izan zaken nahi handiek pile bat eman didala, ez? Pile bat, personalki netzako zen lehenengo film luzea egiten nuena Jonekin. Ez Jonekin eta Josemarekin Luzio egin nuen eta beti parte hartu dugu proiektu ezberdinetan, rol desberdinetan, baina zuzendari modua lehen aldia zen, eta gainak eston movida zen. 19. mendea, erraldoi bat protagonista, batailak, leku desberdinak, baina mendin mugitu gabe, inusentzia bat ere behar da hor. Inusentzia puntu bat, nik baneukana, hor sartzeko, eta esateko, guazen dago aurrea egitea, ezta. Beldur pixka batekin egongo bazina, seguramente esango zenuke, hobeto etxien gehatzen baga eta, ez. Eta zentzu horretan, prozesuak asko erakatsi dit, eta batez ere esango nuke edizio prozesuak. Nik hori banekien, baina benetan handiekin palpau nuen, nabaritu nuen, edizio prozesua ze fundamentalan da zema denbora eman behar dizun horri eta nola pelikula eta alda daiteken goitik bera edizioan aukeraketa ezberdinak hartzen bai duzu, ezta. Baina, prozesu honetan, ni bai nabaritu dut adidez trintxerari begira, ez dakit, esan, hau txikiekin igual, baina ez dakit seguruago edo, indartsuago, esaten behitu, pasadugu Vietnam hori, eta hau indatorrena, pasako dugu estera batera edo, ez da. Nire esperientzia desberdin izan zen, ez? Pelikulan, nien nintzen zuzendari, bai egon itzala gidoian, eta gero edizioan ere nahiko inplikatuta egon nintzen, ez? Baina, nik rodajea ez nun bizi beraiek bizi zuten moduan, ez? Ni edizio gelatikan eta gainera askotan beraiekin gehiegi empatizatu gabe, ez? Hau da, niri iristen zitzaidan materiala eta behaiek deitzen nien, baina hau gaizki dago edo hau, ez? Pentsatu gabe agian behaiek pasatzen aiziana, ez? Netzako arraroa izan zen, ze onginan gidoiarekin azkeneko momentura arte, hau da, gogoratzen ez rodajea hasi, baina aurreko asteburuan bilduta egon ginala, ez? Lau gidoilariak azkeneko aldaketak egiten. Orduan, arraroa izan zen, ze onginan, igande horretara arte gidoia lantzen, eta astelenian edo asteartean ja hasi zen grabatutako materiala iristen. Orduan oso arraroa zen, ze nik ere badakatorre igual de formazio profesionala, ez aurretikan ja bi film luz zuzenduta, nolabait eta gidoia idazterakoan gauzak zure modura ikusten dituzu, ez? Eta orduan behin barra zenun, nolabait kontentzio lan bat, ez? Ez nuen agian egizko kontentzio lan egin, baina arraroa da, ez? Zuk nolabait gidoia idazte dezunean gauzak modu batea bisualizatze dituzu eta gero beste gauza bat iristen zaizu, ez? Eta gero ja filma estrenatu zanean egia esan nik dakat dana pixkan nebulosa batean bezala. Oso politia izan zen, baina oso azkarra. Dana oso azkar pasatzen eretzako bintzat. Ze haiginan ja trintxera hurrengo filma prestatzen handia filma
zinemaldian irailean estrenatu zen, azaroan ja eginan Andaluziara joten lokalizazioak bilatzeko, ez? Izan zen Goietatik itzuli eta hurrengo astean film laburra grabatzen egina, baina gero ja Andaluziara joteko pentsatzen, orduan dana izan zen oso azkarra eta nik esango nuke estresantea ere bai. Eta gustatuko litzaidake bakarrikan gauza positiboekin gehatzea, baina baita ere nik gogoratzen dut pixkatu izan ziala oso hilabete mugituak. Uste dut lan egiteko eran nahiko berdintxu jarraitzen dugula, horra gutxi eduki genuen ideia bilera bat, eta gutxi gora gara funtzionamentua beretsua da. Hau da, ez daigu agian ez dugu ez da ate asko jo, baina ez dugu sentsazioa batian ate asko ireki diela eta egin dezakezula hau, egin dezakezu bestea, nahiko berdintxu jarraitzen dugu eta estrategikoki ere ziurreniko indala 5-6 urteko mentalidadeekin jarraitzen dugu. Eztabaida badaukagu, ez da hau egin behar dugu, beste egin behar dugu, baina ez dugu zentzu horretan asko apenas aldatu. Bai da egia, igual kontzienteago zarela oin fokua gainen daukazula, ezta? Batez ere loreak aukizuen arrakastagatik foka handia jarri zen handiarengan. Osea, nik bai gogatzen dut handia egiten ari ginela oso presente geneukala loreaken itzala, ezta? Handia egintzan loreakei esker, atiak irekizian, baina horrek ere suposatzen presio handi bat, ezta? Zer egin behar dugu orain, noa itxiko gara. Bakizu igual jendia oin trintxerarekin ere pendiente egongo dela, sektoreko jendia bentzet, ez? Handiakoak eta loreakoak zein behar dute. Baina ez da etorri jende pila atejoka. Igual normalen baino gehiago, baina atejoka esaten utzi zazu guzti hau, egin zazu beste hau, jarriko dugu ez dakizena pertsona lanean, zueko egin behar duzu ez dakizer, ez dago nolakorik. Bai egia da, agian alde batetikan egia da elkar asko ezagutzen dugula eta makinaria oso engrasatua dagola, baina horrek agian ere egiten du agian gure eztabaidak geroz eta luzeagoak dira. Pentsatzen eta azkenean lehendabiziko lanetan freskura badakazu, ez zaizu hainbeste inporta kasartzea, konpleju gutxiagorekin egiten dituzun lanak dira, ez? Eta geroz eta lan gehiago egin, geroz eta kritikoagoa zera zure lanarekiko, ez? Eta horrek azkenean badu pixu bat. Eta orduan egiten dezun lan bakoitzean, hartzen dezun erabaki bakoitzari 1000 buelta ematen diozu, ez?